Lehiakideak errixen zier korrika eta bueltaka dabizen bitxartien. Javi, guzan gure gaurko lehenengo errezeta zagutzera. Oso erresa, patata arranditsuak, arrautza eta perresil prejituarekin. Dirudiena baino mila aldiz errazagoa, benetan. Itxura igual errasago izango litzak. Itxura errasagoa, eta osagaiak ikusita konturatuko zareten zein erreza den. Noski, protagonista, patata. Gainontzekoak, baratxuria, arrautzak, perresila, irina, gurina, ardo txuria eta salda. Osagai oso oinarrizkoak, oso basikoak eta oso errazak lortzeko. Lania zibiko gaz, eta? Hasiko da, lania noski. Lehendabiziko pausoa, patatak denbora gehiago eramango digulako patatarekin hastea. Patata xafla batzuk aterako ditugu. Sekretua, ez finegiak, ez lodiegiak. Panadera lodi baten estilokoak. Holaxe. Patata berri garaian gaudenez, patata berriak azal oso fine dauka. Hortaz, patataren azala ere, aprobetxatu ditu. Hurrengo pausoa zein izango da, hauek gorritza. Zartaian, buelta eta buelta. Oso denbora gutxi, puntu justukoa emateko. Eta bitartean hasiko gara, saltsa berdea prestatzen denbora aprobetxatzeko. Horretarako, batxuria txikitza lehenengo pausoa. Eta hauen, saltsa berdea egiteko oinarria guk gurina erabiliko dugu. Eta hau potentzatuko dugu olio pitxi batekin, oso gutxikin. Hortxe. Eta hemen gure baratxuria gehituko dugu. Eta orain, patata garrautzirinetan pasatzeko, arrautza kraskatu eta irabiatzen izango da. Baina txurru. Zozein bikon dugu Jose? Apurtu eta irabiatu, eman eur pixkat. Eta ni bitarten betu, baratxuria kolorerik ia hartzen hasten den momentuan, irin puntxa txiki bat botako diogu. Irina gehitu diogu eta orain ardo txuria eta salda gehituko diogu. Zu eman, salda pikin bat gehitu, kasu honetan hegazti salda erabili dugu. Eta dana loditzen hastean momentun, eukiko dugu ardoaren bizitasun hori eta saltsa baten, saltsa berde baten normalen adierazgarria dana. Patatak arrautzirinetan pasako jau, kontu hondiz, gatzapur bat momentu honetan. Patatak zozok egon ez daitezen. Eta prozesua simplea. Zingo dugu, arrautzirinetan, buelta eta buelta, eta arrautzetan sartuko dugu. Eta bain, zartagia bero-bero daula, oliba berotzen den momentuan, zingo dugu, patata bertaratu, patata gitu. Betu ze itxura duen gure saltsa berdeak. Eta zeusaina gara, Eta usaia zoragarria. Ona. Zingo dugu, gure patata albardatuak, besterik gabe, barrura sartu, zutan jarri eta 5 minutuz edo, egostez bukatu daitezen. Arrautza prestatzeko, ura irakiten, zurrunbilo bat sortu, eta zurrunbilo honen erdian arrautza kraskatuko du. Eta modu honetan gehatuko zaigu arrautza, borobil itxurako, arrautza formakoa. Eta gure patatatxoa jartzeko, koiera txiki batekin, poli-poli, geratu daitezen. Gure patata arranditxuk, gure moiet erako arrautza, gorringotxoa, eta azkeneko ukitxua. Hemen ondo pasako dugu. Perresil prejitua. Eta oliotan, perresila txortenetik heldu eta beldurri gabe hori da gertatuko zaiena. Eta perresil prejitua, olioa soberakoa kendu eta modu honetan azkeneko ukitua gure plateretako. Patata arranditxuk, arrautza eta perresil prejituekin. Hementxe familia gaurko lehenengo platerra, ia lehiakideek zelan moldatzen diezan.